En realidad, el Partido Nacionalista Vasco ve bien medidas de control en los precios de los alquileres. Edo beste erabatera esan da, Eusko Alderdi jeltzalea ez dago aloka iruen prezioen igoera kontrolatzearen aurka. Alderantziz, Eusko Alderdi jeltzaleak positibotzat jotzen du aloka iruen prezioari neurria jartzea. Hori horrela da, baina, badago baina bat. Salantzak ditugu, salantza handiak, egia esan. Zintzoki hitz egiten ari eta zintzoki ari natzaizuen salantza handiak ditugula esaten dizuet. Ba, salantza handiak, legea, dagoen bezala, eraginkorra ote den nari buruz. Izan ere, orengoz, orengoz, legea onartu zenetik, urte bete bat pasada, ikusi deguna da, estatuko legea onartu, eta etxe utzi egin diotela neurri desenteko handi batean, ohiko etxe bizitzarako alokairuak eskaintzeari. Hori da orain arte ikusten ari garena. Eta etxe jabeek alternatiba bezala, sasoiko alokairuak eskaintzera jo dutela. Eta zer gertatzen da sasoiko alokairuekin? Ba hauek ez daudela legearen baldintzapean. Lege honek ez diela inolako mugarik ezartzen. Ez daukatela lege honen arabera inolako prezioetako gehienezko mugarik. Eta gauzak horrela, eta orain arte azkenengo urte bete honetan gertatzen ari dena ikusita, aitortu beharra daukagu, salantza handiak ditugula legea dagoen bezala benetan, bere helburu duen horretarako eraginkorra ote den.